Orai berean entzun ditugun igande juntako irakurgaiek, Jainkoa baitako sinestea, fedea, daukute aipatu. Gure aldetik, aitortzen dugu Jainkoa arras isilik balin badago ere, beti gurekin dela, beti bere populuaren argi eta gidari. Noiz arte, jauna, beharko dut zuri deiadarka ari izan zuk entzun gabe. Noiz arte gogorkeriaren kontra zuk salbatu gabe. 6 urte Jesus etorri aintzin, Abakuk profetak osoki lotsatua, otoitz egiten du judu populuaren izenean. Jerusaleme arriskua handian delakotz. Jainkoa non ote dago, bere populuaz eta gehiagokorik ez asolatu gabe. Jainkoak argiturik aldiz profeta horrek berak ihardesten du. Ez du huts eginen. Luzatzen badu ere, zu zaude zain. Etorriko da bere tenorean. Usu guk ere, oihu bera jaunari helarazi nahi ginioke. Ikusiz oraiko egunean oraino gerlak, ihesegileak, gozetea, gu hauren artean eztabadak, oraiko egunean zonbat grina mota. Jondoni Paulok hain maite duen bere disipulut imote hori zer dio erraiten, eta gu hauri ere. Jainkoak ez dauku beldurti egiten gaituen espiritua eman, baina bere indarra, maitasuna eta bere espiritua. Hitz hori barnatzearekin batean, gure galdea jaunari zendako ez izan apostoluek Jesusi egin hura. Fedea hemen dazazu gure baitan. Ordainez Jesusek iardesten guri ere, fedea, mustarda hasiaren henekoa bazinute, pikondo huni errantzinozek ete, errotik atera hadi eta isasoan landa. Eta zuek errana egin lezake. Egia erran, gure aintzinean hedatuak diren obrak, usu ezin aldatuzkoak, zuhaitz gorena baino handiagoak, laborarien biziko gora beherak, gazteen geroa, laborari gazteen geroa, erreteta, aipatu gabe ieslariak, eta heiek hartu arriskua. Nehork ezin begiak hetz, bizkitartean, bataiatoren grina handia nola izan, Jainkoaren lankide bakotxa gure ahalaren arabera, oraiko egunari doakon gizan. Gure fedea beti hobeki argituz, onartzeko Jainkoaren lankide girela, otoitzaren bidez, konfiantza eta amodioa berrituz, evangelioko hitzak, lotsatzetik begira gaitzan eta ere elgarri esku eman. Kristorekin dugun egin kantika azken bersuan dio, bizian denak ditugu jauna zuk emanak, zorde bezala zure ditela. Beraz, guziek egun, bihotzez dugun jauna entzun.